Hogeigarren mendean zehar, argazkiak oinarrizko euskarri bilakatu dira, albisteak, diseinuak edo gertakariak erakusteko. Argazkietan oinarritutako beste bitartekoen ondoan, zinea eta telebista kasu, egunkariak, aldizkariak eta liburuak hezkuntzaren bitarteko garrantzitsuak dira. Gure aisialdian ere, leku aparta bete ohi dute argazkiz hornitutako komunikabideek. Argazkiak aldi berean, albistegi eta komunikazio zerbitzuetan ezinbestekoak dira. Munduko arte museo garrantzitsuenek argazki bilduma ikusgarriak erakusten dituzte. Urtero argitaratzen dira entseilu berriak argazkilaritzaren gainean. Aldi oro agertzen dira aldizkariak argazkilari entzutetsuenen lan berriak erakusteko. Mundu guztiak onartzen du argazkilaritza arte bat dela. Horregatik, asmatu zenetik 150 urte igaro diren arren, irudi batek 1000 hitzek baino gehiago balio du, dioen esamoldeak lehengo balioa dauka. Jarraian datozen atalak, gure sentimendu eta ideiekin bat datozen argazkiak egiteko, ikuspegi berriak eskaintzeko asmoz egin ditugu. Ikusitzazue.